Euskara ardatz egunan izatea, ze hori ere bada bereizgarrietako bat, Iban. Bai, bada, eta hori da esango duke denean daramaguna, ezta? Baina denean eraman dugu, euskaltzaleago ginenok edo sartu ginelako hasiera batean, eta profesionaltasunak ez di horri ezer kentzen, ez da? Euskaraz egiten dugu, baina ez euskaraz egiten dugu takito, badaukagu horren atzean helburu batzuk, eta euskaltzalea izatea ere bada helburuetako bat, eta gure komunikazioa euskaldunei bai, noski, baina euskaldunei edo euskarara gerturatzen ari direnei eta baita ere gure estadistiketan eta horrela ateratzen delako erdaldunei ere gerturatzea ateratzen da, ezta? Eta esaterako hori kontrastatu genuen Arantzasun egindako bileran, galdetegi baten bitartez esan bertan zeudenei eta galdetuta, eta ateratzen zen nahi hori ere, ezta? Nola gerturatu, ezta, erdaldunen gana, ez? Euskaldunen gana errezagoa den horrekin, hortara mugatu beharrote den, edo erdaldunen gana ere saiakerarik eta egin beharrote den, eta hala izatekotan nola? Hori da, eta nola horretan sartzen da teknologiak asko aurreratu du, baina ez horrenbeste gure filosofiak, eta segurunik horre talka batzuk ere gertatuko dira, eta talka hori buruz ere hitz egiten egon ginen Arantzasun, segurunik honek lanketa luzeago bat ere eskatuko du, eta ari gara horretan ere, eta ikusiko dugu teknologiak klik bakarrera lortzen duen hori, guk euskera sortutakoa katalaniera, zero ingelesez, zero galegoz irakurri entzun ahal izatea, ia hori nola egin beharko gunekuen, euskerarako eta euskaratik sortutako hizkuntza komunitateak egindako edabide batetik, ezta? Hori erronka bada guretzako ere, eta ia asmatzen dugun. Seguruenik ez dago ez dena libre ustean, ez dena nolabait itxitzat edo ematean, ezta? Erdibideko zerbaitekin jakin beharko dugu euskera sortzen, eta euskera sortutako horretara erakartzen. Bai, nolabait ulertzen dizudana da hori, ez? Teknologiak erreztu egiten du itzulpen hori, bapatekoa ere izan daiteke, ez? Eta zailtasun handirik gabe, eta tramankulo handirik gabe, hori lortu daiteke, baino hartara, bai, eduki horrek badauka oihartzun gehiago, alde horretik ondo, baina noski, ez? Euskerazko izaera hori galtzeko arriskua ere baduela hori egiten dugunean. Hori da, irisgarritasuna asko interesatzen zaigu, baina ez edozein preziotan. Nahi dugu iritsi, baina euskaraz nahi dugu iritsi. Eta euskarara erakarri ere bai. Eta horrek berez, sortzen dizkigu erronka polit batzuk, hizkuntza gutxituago batetik pentsatu beharrekoak beti. Eta teknologia zari garela, hortan ere sekulako aurrera bidea. Laitz, seguru nago, komunikabide gehientsuenak sortu zirenean, gure baiarakoa sortu zirenean ere, justu ordenagailu bat, halako modukoa, router zar bat, eta sekulako lorpena zen hori, eta gaur egun berriz, zuei entzun da, zuen hizkeran bestelako terminoak dituzu zuen, bolo-bolo, ezta? Digitalizazio sektorenen erronka bada, erronka hau tokikomen nahiko aspaldi hasi zen, 5 komunikabide elkartu zian, garai haietan webgune bat eukitzea etzen normal, etzan horren arrunta, gaur egundan bezain arrunta, eta 5 horiek batera pentsatzen jarri zian. Zer motatako webgune bat behar dugu kazetariok, gertuko kazetaritza inail izateko. Hortikan hasi zen ibilbide garrantzitsu ere ustez, eta gaur egun adibidez, 23 bazkidek erabiltzen dute plataforma berdina, horrek ekarri zen baita ere digitalen aritzeak ikusentzunezkatarako salto bat iteko aukera ematen du, horren ondorioz ikusentzunezkoen beste erraminta bat sortzeko behar bat ikusi izan, aplikazioak, pixkanaka tresnak biltzen ari gea, eta digitalizazio horretan publizitate eta bestelako eredu batzuk ere landu behar dira, garrantzia hartzen ari da, eta digitalizazio hori izango da adimen artifizialerako lehendabiziko urratsa. Eta denak ados jarri behar horrekin pentsatzen dugu horrek batzutan erritmoa moteldu egingo duela, baina nola ere azkar zabiltzatez, zuek adibidez ja, inteligentzia artifizialarekin ez, hortxe zabiltzate ere, buru belarri. Inteligentzia artifiziala aipatzen denean ematen du NASA-rendako egindako termino badela, ez da, baina ez gure egunerokoan ere erabiltzen dute beste batzuek, guk sare sozialak erabiltzen ditugunean beraiek inteligentzia artifizial bidez guk kontrolatzen gaituzte eta ematen digute guk pentsatu ezarren beraiek nahi duten hori, eta hori egiten dabiltzaia urte batzutan. Kontua da guk ere... Trena hori ere harrapatu beharra dagoela. Hori da, derrigor harrapatu behar dela, eta euskarak behar duela tren horretan egon, guk ere hainbat zerbitzu hobeak emateko, pertsonalizatuagoak emateko, premium figura batzuetan pentsatzen hasteko, gure bezeroak hobeto mimatzeko, eusteko, gustorago egoteko, eta inteligentzia artifiziala horretan bide lagun da. Ez da hitz arraro bat nasarena, tokiko edabideotan hitz hori arrunt bilakatu da azkenengo pare bat urtean, eta aplikazioak ikusiko ditugu ateratzen segituan.